bai Mikel, zuk esan da bezala, lehen da bizi, zigalakin egindako ensalada, ezta? Hori da. Hori da. Ba, osagaiak esango dizkizuet. Tomatea, tipulina, esnia, amerikana saltza, baratxuriak txikituta, zigalak eta kolore desberdinetako letxuak. Eta gero baita ere brik horria. Da ezingo duna da, zigalak zurituko ditu, Bai? eta buru hauek erabiltziteu gero amerikana egiteko. Hori beti gorde. Hori da, amerikana. Gaurko honetan indakarrizu. Hori da, amerikana tradizional bada. Bai, tradizionala da, baina eskar estiratu ingo dugu. Guk egiten du hori, berdurak potxatu, Bai? ondo potxaltua daudenean, guk egiten ditut buruak aparte salteatu, sarteari batean, Bai? area bota, ardo txuri pixkat, eta ura. Eta tomate saltza pixkat. Hori da, bai. Eta irakiten azteanean, 20 minutu hoki zu bajuan, Bai. eta gero kolatu, eta listo. Eta gero, puntua jarri. Eta ego azaloiek eta horrela zeiten txuzu, birrindu baita ere, Ez. zuk horrei jugo guzti Hori da, jatea, hori da. eta ego jugoakin bakarrikan. Bai. Eta ego ligatu beroari badakio bukaeran, ba hori maizena Bai, nik bizatekin, hola. guk hor maionesa batin berdo, eta gero maionesari botatzeko da guztu emateko. vale. Kasu hontan- Orduan ez du behar... Maionezakin emango duzu gorputza. Hori da. Bale. Hori da. Eta bestela maioneza ez balit izango, ba zeakin, Bai. irin pixkatekin, Hori da. gorputz pixkatekin. Hori da. Ginau, hartu ginakin, Hartu gina, bai, hori ligatu da. eta listo. Vale. Arki. Vale. Iru ingoito, era basuritu gertu, Ah, dana. Dana. Porque guain ingoitu pasta brikekin bildu. Ah, bale. Pasta brik zan dakau, kamaran, Kargot. ez lehortzeko. Ziren Ni da. bitartian sakenduko jot, Bai, bai, kendu. tripa, Bai, barruan tripa txosatu. Bueno, bai. Hau zituen lehortzen da, eta gero bai, hori da. forma emateko gaizki, ezta? Vale. Hola ondo. Tripa kendu jau, Bai? hau nahi falta zaio. Pero nahi lurra eta izateu eta gero jateko garaian oso desagarri gelitza hauan. Hori. Ba. Arki. Hiru hau gordeko ditu, holaxe. Hauek aparte txuko ditu. Bai, mintxe non bizketa, plater batian jarri ben, Ontxo bat, hau. txo jarri honela, Hori. eta listo. Habe gorde, ba beste egun batian, aprobetxatu. Hori Ez da da. gaur Hau. etxu aprobetxatuko. Gaur ez. Ja, inakarri du aurretik. Arki. Eta, orduan ingo duna da, pasta hau lautan zatitu. Bai? Ie. Eta, Hori da. eta bainitzen duna da, Mhm. gatza pixka bota, Bai? zikale gainetik, tak. Deite duna, jartzen dugu horrela, tak. Hona jarri bat? Lehen zuriten ditu eta bain behize bildu ingoitu. Ah, horrela, bale. Barruan izer sartu gabe kasu. Hori, honetan. berruan zer sartu. Tak, eta Palilloak. palillo batekin itxi, bat. Eta gero prejitu ingoitu, orduan kanpotik gelditzea krujentiak eta barruan zigala jugoso. Bi, Izugan nahi pentsatzen, ditaz hori txikila da, ezta? bai, oso txikila. Oso txikila da. Berreun daula? Ez gaitizte, egun Ah, ez da... ez dizte? Ez, egun da... Ez da, egun da berrota marraztu, ez gala iriste. Zu bertan bizi lana, eta bertan... Bai, bizi jatetxea, eta bai, gainean. dana bertan dago, behinan taberna dago, lehen oso pixuan Bai. jatetxea eta Bai. hirugarrengoan etxea dago. Etxia, dana bertan goiti bera eta beti gora. Beti gora, antxe. Hori da. Vale. Eta hau ja gorde ingo ditu, kamaran, gero azken orduan prejitzeko. Hori da. Eta bitartean egingo dugu, ensalada pixka bat politia jartzeko eta maionesa bat, baina esniak egingo dugu. Esniak ingo duzu. Bai, horreko, interesante zait hartzia gustu asko amerikanana Amerikanana. eta koloria ere bai. A Eta ber, esniak ber. asko sekutxu jo hartzeko, osea, orduan ingo duguna da, hau da mentzuko bastel batean, Eta maionez egiteko arrautza ez duzu erabiliko. ez? Eta igual, arrautzakin bezala, baina arrautzen partez esnia. Esniekin. Bale. Otzen duzu hemen. Esnia. Gaz pixka baita ere. Binarreik ez dugu botako. Horrek gero, ensalada alineatzen unean, Beak nahiko badaka. badaka eta esatxo. Hori da. Eta, Ba, zuek adion, honei maioneza ditzen dio, arrautzik ez da maki, eta esniak, a ber nola, zer ertentzen duen emetekan. hasien, pixkat batitza komeni da, haize pixkat hartzeko. Eldu, hemen. Girasol oli pixka, juntu botatzen pixkara. Bai. Kasu honetan berdina, ingo du girasol oliluakin, komeni zeigu alako
gero hartzia gustua, saboria, mariskoena, bale? Oliba egin ezkeo, fuerte gehiago galtu guztego. Eta pasentzia egin ezkeo, mayonesa bezala berdin montatzen. Baina nik uste ja... Gelditu gana nahi? Nik uste ja. Ja hartu du gorputza. Aurrenengoan, duda eginaka, baina aurrenengoan, ez da, bueno, bi aukerak ematitu, bi posibilidade, baina ez aurrenengoan da ondo. Eta guain ingo duguna, ezea, hortxeko gaudela. Bai. Hau, pixkat. Ni botako xuta. Bai, nahi oso pixkat nahasi, gainean, hori da. Pixka nahaztu, beste dantana garraja dugu. Hori da. Eta... Zuzeko kolore politaztu? Bai. Nahiko. Nik uste horrela. Zea, probatingo du, katz puntua. Bai, honea, Bota jo, zeak, Amerikan aia basekan, gatza, baina... Zeak, bai. Hemen bota diozu gatza. Bai? Ez nire pixka bota jo, bai. Ah, bale, ez fikatu. Ba, ez da bota joten, baina bota... Ikusi jutien, meni ben. Igual nio matan. Eta, haure listoak hau, ja. Erki. Zean beste parte bat, listo. Bai, tira, hau. Hau gain ingo dugu, biberi batean sartuko dugu, Bai. gero zehatzeko orduan, botatzeko orduan politxo ditzeko. Hori. Eta falta zaigun atzenengo gauza da, ingo dugu tomate binar eta ditzen dugu, baina binarra ez daka. Ditzen da, tomatia satitu eta mendakat. Horrea, bale. Pagaiatu. Pepita eta guzti, ezta? Pepita eta guzti. Erki. Aizu, Liza Zorrian hain txiki ezateko eta hemen sukalde, goin bainoko sukalda dira. Sukaldia dakazue, horri jatetxean, Azkenian, bainita bai goiana baleku desentetan jaldun da lanian, da batia eta bestea, eta azkenian momentu bat izan geure kontura jarrekin nahi genula, momentu hartan atarra bilan gonden lanian. Hori da, bai. Gauza biltzen hasi ginen, da, hau jatetxeo salgai zola ikusi genuen, leku gustatu zintzaigun. Hori da. Loturare, handik ez dugu esan, baina, karo, elkarrekin, oianakin zaude elkarrekin lanian, eta bere inguru hortakoa da baita ere, ez da? Bera atarrabikoa da. Oh, bale. Eta atarra bilan genuen lanian garai hartan. Eta hoxen inguru honetan. Eta gauza biltzen hasi ginen, alde guztien hasi ginen biltzen, hola, ezer garri bihan gabe, lekua ikusi genuen, gustatu zintzaigun, da esan genuen. Aizu, eta animatzen bani bazut horte bere sukaldaria da, ez da? Bai, animatzean. Animatu zazu, mendikan, ez? Nik esate, jo. Azkenen egunean ba ere, hori da. Atea berlitzak. Oian, animatu zaite, gu hemen ongo behata, azkenen egunean ba ere. Oain iteguna da, kolabore batian jarri, Bai, hori da. ura galdu esan. Eta komeni da, ez du denbora asko gerri, baina... Zakatu ingo diozu, ez da? Hori da. Bestela, behanka saka, bost bat minutu gizko, ura galtzeko, ez? Bai. Eta hor bat gintzegu, mamila bagarrika. Hori da, honei kentzen diozu, ba... Hau, ura handienak kendu jau, eta honea pasa, eta botako jo oli jo pixkat, batzi pixkat, eta zipurina. Nebezuzu bitartian gero... Tena izuitia? Jumen jartzen, hori da, hor, ja dekoratzen. Hani hau bukatu gat. Ontako bai ibiltze dula... Oliba-olioa. Normalian, saiatzea naparrak ibiltzen. Ondo. Oso oliona daude, eta geotero variedade gehiago. Bai. Eta, hor variedade desberdin batzuk badazkau, eta, batzuk erabiltzituen sala egiteko, beste batzuk perekitzeko, atenetatik inga pixkat. Ondo. Olio pixkat. Gatza pixkat. Hori, momentu batien ezan baitaren Naparruak, klaro, ikusten gaituen, dandanak ezak aukera ikusteko, eskerrak eman, Hori ikusteagatikan, eta urtia bukatu baino leheno, beste pusketa bat, Naparruko beste pusketa batek ikusten gaituen, ezta? Bai, ordu gaia ez, nik uste. Hori da, ez da hit. Aukera izan dezatela binepen, ezta? Hori da. Eskatzia libre dela. Hori da. Eta nahi du nahi ikusi zela, eta baino mintzatu. Nahi du ikusi, baina intxufatu eta ez da aurkitzen. Ez da hori. Hori da. Urtien bukaerako, beste pusketa batek. Bota jo, olioa, tipulina pixkat, eta botako jot, hau bautzi pikatua da, punta txiki bat, oso gutxi.
Hala da gauja bida. Eta nahi badezu, ja ensalada montatzen jute. Bai, listo ba. Hemen da gauja letxuga, erabiltze dugu letxuga... Bai, koloretako letxuga. Hori da. Aritzoztoak, Danetika. hori rukulare badao. Hor... Hori da, Treviso eta darrekin. Gure inguruan hasi dira bi mutil gazte batza ekologiko batekin, eta bueno, agire hasi dira produktuak erosten, da politikak gero eta gauza asko eta bueno, agire... Gorantzi hori aldu nendik, nola izena du? Josu eta David. Así que, bagizue. Segi hola, gauza pilo landatzen. Holako letxo fresko ere egiten hasi eta... Hau, hori de alinatu ingo dugu. Bai. Motako jo olio pixkat. Binar pixkat. Bai. Espina pixkat. Espina. Oi, eman. Eta guan ja, zigarak falta zigu prekitzia, ja hori jo hemen berotzen dakau, a ber, ja nahiko bero. Garriko dugu? Bai, igual bai. Hori da. Nahiko bai. Listo, ondo, Honekin lortzen dena dari, pasta, prekitakoan giltzak krujientia. Krujientia giltzia. Hori da. Bine, tomatiari odatzen dugu, pixka bat. Danetik, pixka bat hola, txak, tantatxo batzuk. Bai. Hau, krujientia giltzea denean, ba... Batea. Platerak zein originalo egiten, eizea, Ba, saiatze gira, azkenean gauza goxu egitea, baina baita ere, biztakin izatea, eta bueno, saiatze gira bitxat, azkenean gauza oso produktu natura eta oso... Baina ikutu berezi bat ematen, Oso base tradizional oso ondiak hau, baina gero saiatze gira beti ikutu bizkat desberdin ematea, Eta bertako inguruko jendiak ere gustora, ez da junda gauza desberdina bilatu eta ez? Bai, jende asko gertatzea harritu eta asko jutea egun pasa, operetxeko biltzea, o mendira, eta holako karta bat aurkitzia, espero dute jatetxe tradizional bat aurkitzia ez, eta idotzea eta zeto koño, gauza, ez, eta bueno, azkenian danetik apixatu hoti ere, Bai, oso ondo, bai. Hori azken finen zaten da, saltzen jakin inberdala, ez? Porque zu pasatzen zeat, ezaten zubitu zezu kaldeak handa. Zakit hor... Zetzate terrien galdetu ezketa, bertako jendiak esango dula horrek, ondo jaten da, eta ez da laguntzen du horrek. Itzari ingo du. Hau, txotxaken du. Eta jarriko ditu hemen horaxe. Volumen pixo dartu daz, tak. Bai. Bi... Jarra razilua, Ba, bueno, letxuga da hor gehien bat, Letxuga honrao jarri zu, honrao. Letxuga... Iruzi gala, baina letxuga honrao. Hori da. Eta la, epa, gerra zutik gelditzean. Hori da. Eta, bukatzeko, azkenengo ikutua egite jona da. Zeakin indako, den indako maionesa honekin. Ezinekin indako maionesa. Hori da. Nahitik amotatzen jau. Hola ematen du salsa rosa bezala dela, Hori da. Piskat. Hau, binarre reduzio pixka bada. Modenako binarre reduzio pixka bat. Bai. Azoi gabe ikutu bat bagarrikan. Bai. Eta, zegoelino pixka bat. Toke bat. Nei modenako ospina gustatzen zaino, batzutan ikustet azken aldi honetan oso modan jarri dela eta getxo bezala. Pixka getxo. Hola ikutu eta hola ondo, baina... Jende askoa gustatu eta gaina botatzezako danei, eta hori ere ez da. Bai, hola finien botata ondo. Gaurko lehendabiziko platera, itxura honekoa, berehala daztatuko dut. Gure xefaren azken ukitua. Zigalak zuritu eta brik horrian bildu. Esnea, ekilore olioa, gatza eta amerikar saltzarekin mahonesa egin. Tomateari mamia atera eta iragazi. Baratxuria, tipulina, oliba olioa eta gatza tomateari nahaztu. Koloretako letxu desberdinak olioarekin gozatu. Tomate nahazketa ipini. Zigalak frijitu eta ensalada gainean ipini. Mahonesa eta modenako ospina gainetik bota. Listo daztatzeko. Aherba, nolakoa da. Zer, erdi erdiko trontzua.
Tomatia eta letxuekin. Eta maionesa pixkat eta ega. Pixkanaka, gero berriz beste bat. Maionesa berriz burutuko. Zetana batean. Beste bat. Osagai hauekin, ensalada, epela, bere freskurekin, letxuekin da horrela, eta sensazio kurruzkatu honekin, ensalada berezia, zuk esan da bezala xen, gauza bereziak eta hori ala xen da, ensalada berezia, garrixa egiteko, animatu egitea. Eta animatzeko, hemen, eta kasue, beste aukera bat, QR bitartez. Klikatu, hor daun lauki txiki horretan, klikatu telefono bitartez, eta horra azalduko zaizkiu, errezetak, kantidadiak eta goza guztiak. Eta haure nola egiten dan, ere bai. Gaurkoak, atzoko errezetak, eta bihartikan aurrera izango dianak ere bai, ezta? Hori da. Bagatoz bigarrengo platerakin. Txibilak, ezta? Txibilak. Itxasoko txibilak. Itxasoko txibilak. Hori da, bagatoz.